Ongi entzun duzu. Pilotaren ufada. Pilota frontizen kontra. Abiadura izugarria. Tentsioa. Frontonean gara gaur. Erremontean ari dira pilotariak. Ta ze demontre ari gara frontonean. Ze lotura du frontoiaren pilotakada azkarrak eta laborategietan egiten den ikerketa. Kolpe horretan bertan duzu erantzuna. Pilotako hormaren kontra jotzen duenean, indarra, energia, vibrazioak doazarekin batera. Eta erremontistaren kolpe bakoitzean, saskia fisikaren legeekin dantzatzen da. Horregatik ari gara gaur pilotaz. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Nafarroako Unibertsitate Publikoko INAMAT institutoko ikertzaileak saski hori berrasmatzen hasi dira. Material berriekin zer aukera irekitzen diren aztertzeko. Frontoitik laborategira eta laborategitik berriz frontoira. Ongi etorri entzule, zientzia puntu-puntuan. Xabier Sandua, egunon. Egunon, nizaskun. Ni Xabier Sandua naiz, ingenieritza arloaren barnean dago hemen, Nafarroko Unibertsitate Publikoan, eta materialen zientzien barnean ikertzen ari naiz. Baita ere, irakaslea naiz. Eta hortaz aparte, pilotazalea morratua eta hain zuzen ere erremontearen modalitatearen barnean. Pilotaria zara, erremontista orduan. Erremontean aritzen naiz, Fundación de Remonte izeneko enpresaren barnean, baina ni bakarrik afizionato bezala jokatzen dut, ez profesional gisa. Non jokatzen da Nafarroan eta Gipuzkoan batez ere? Gaur egun, badago erremonte eskola bat Nafarroan, jokatzen da batez ere Donezteben eta Goitzen, eta Gipuzkoan jokatzen da Galarreta izeneko frontoian, Hernani ondoan. Askotan pentsatzen dugu unibertsitateko ikerketa oso urrun dagoela eguneroko bizitzatik, eguneroko kiroletik edo tradiziotik. Baina kasu honetan badirudi kontrakoa dela, biak uztartu dituzu. Pilota mundua eta ikerketa lana. Hori da, ni erremontean aritzeaz aparte asko gustatzen zait, saskiak egitea edo saskien prozesu artisau hori nolakoa den jakitea, ez? Eta zengatik enda interesgarria zure ustez materialen zientzia hori pilotaren munduan aplikatzea? Azkenean pilotaren munduan gaur egun, adibidez erremontean, gaur egun egiten diren zesta, orain 100 urte egiten ziren zesta berdinak dira, ez? Azkenan ez da asko ikertu, ez da asko aurreatu arlo hoien barnean, eta hemen unibertsitatean, ikerkuntzan, material berri asko agortu dira, beraz, nik uste badela momentua orain, bi arlo horiek elkartzea, eta existitzen diren material berri horiek, kirol hauetan aplikatzea. Egia da kirol arloan aurrerapen tekniko handiak egin direla azken hamarkadetan. Badago arropa kasik bustitzen ez dena, badira botak, txirrindularitzan, tenisean edo eskian material berriek sekulako iraultza ekarri dute. Pilotaren kasuan antzeko zerbait orduan, nahi duzu gertatzea. Hori da, zu esatu duzun bezala izaskun, badira kirol asko adibidez, tenisa, futbola, material komposatua, material berri asko sartu dituzte, azkenean finalizazio asko duten kirolak direlako. Eta guk nahi duguna kirol horietan probatu diren materialak edo dagoen jakintasun hori eramatea pixkat gure pilotazko modalitate ezberdinetara. Zeberez materialak ezagutzen ditugu, soilik falta zaiguna material horiek saskietan edo pilotaren modalitate desberdineko erremintetara aplikatzea. Erremontea zestaz jokatzen den euskal pilotaren modalitaterik ikusgarrienetako da. Hasieran sortu zenean berrikuntza bati esker izan zen. Lasioako eskularruetan egindako berrikuntza baten ondorioz hain zuzen ere. Hemen, Iruñean, duela mende bat. Duela 100 urte, erremontea sortu zen iruindar baten eskutikan, Juan Moya. Iruindar honek jokatzen zuen guante lasoa izeneko modalitatea, hor egun jokatzen dela Nafarroako iparraldean, Malarreka eta Baztango aranetan, eta Joanek bazuen arazo bat ez zela oso handia. Ez beraz, kostatzen zitzaion asko pilota mugitzea edo pilota abiadurari ematea.
Beraz, guante lasoko saskitik pasatu zen erremonteko saskira, hau da. Larruz egindako saski batetik pasatu zen egurrezko saski batera, adbitzen gaituela, pilotari abiadura gehiago ematea. Beraz, sortu zenean duela mende bat, justu sortu zen materialen berrikuntza baten ondorioz. Hori da. Duela mende bat, guantelasoaren saskiak bazuten arazo bat, saskiak oso laburrak zirela. Ez orduan, pilotari indarra gehiago eman bartzen nion mugitzeko. Juanitori, guretu zitzaiena, bazen saski hori luzatzea, eta luzatzeko, ezin zuen material berdina aplikatu, eta egurra aplikatu zuen bere saskietan, eta baita ere aplikatu zuen azeratzen paje, esaten den estetika berri hori. Eta orain, mende bat geroago, 100 urte geroago, hemen Iruñan bertan ere materialei begira erremontean aldaketak egiteko, berrikuntzak egiteko, zergatik? Proiektu honen helburua bada erremontea sustatzea. Azkenean, ikusten gara beste modalitate batzuk, adibidez eskupilota, zesta punta, gero eta jende gehiago, badoala frontoira ikustera, erremontea oraindik ez du salto hori eman. Eta alde batetik, bada jendea ez duelako horren miresmena ez, kirol honekiko, baita ere badago beste arazo bat ez daudela artisauak materiala egiteko. Beraz, gu sustatu nahi duguna, sask berri batzuk, resistenteagoak direna, eta baita ere fabrikatzeko merkeagoak eta azkaragoak direnak. Izan ere, artisau ogibide hau gainbera prozesuan dago aspalditik. Zestagileak desagertzen ari dira. Badago artisau bat hemen Nafarroa eta beste bat Gipuzkoan. Nafarroan dagoen saski egilea Ariz Garces. Normalan ostatu altzaio saski bat 50 ordu egitea. 50 ordu badalana. Nola egiten dira gaur egun saski hoiek? Zen material erabiltzen dira? Egia da, saskia duela 100 urte bezalako saskia dela, baino zerbait moldatu da, zerbait aldatu da. Adibidez, gaur egun, saskiaren kanpoko uztaila, ez da egurrezkoa, duela 50 urte, gaztainondo egurra zegoen egina, eta gaur egun, material konposatu bat erabiltzen da kanpoko uztailarentzat. Egia da, oinarri nagusia edo struktura nagusia dagoela egurrez egina, eta guantea larruz egina dago, baita ere, eta estetika edo piazeraz enpajea ditzen dena, badago egina polimero batez ditzen dela polipropileno. Beraz aldaketa batzuk egin dira, baino behar dira gehiago, zuen ustez? Hori da, azkenean estruktura egurrez egina dago, ez egurra ratan. Egurra hau bada bambu bezalakoa ez, da oso egur porosoa, ditu fibra asko, orduan ahalbidetzen gaitu egurrari erremontearen forma hori ematea. Azkenean, imaginatu erremontearen saskia 13 saietxe dituela, eta beraz 13 saietxe hori egitea, kostatzen dela bere denbora, eta orokorran ez da erabiltzen ez erraminta mekanikoa ez erraminta elektrikoak egiteko, baizik eta dena eskuz egiten. Artisauek egiten dute. Hori da. Bai, orduan material horrek orain arte egiten den moduan mugak ditu, muga nagusiak izango lirateke zein pisua, iraunkortasuna. Batez ere, muga dira pisua eta erresistentzia. Ez, azkenean, ratan egurra erresistentea dela, baina imaginatu erremontaren pilotaka bada, joanen dela igual 200 km orduko abiadurarekin, eta pilotari gaizki emanez gero saskiarekin, saskia apurtu aldu segituan. Beraz, material konposatuak saskian sartzea, adbitzen gaitu erresistentzia gehiago izatera, eta baita ere arintasun gehiago eta ergonomia gehiagorekin. Garesti xamarrak izango dira segurazki gainera. Zenba balio du? Orain arte, materiala ez da oso garestia, baina balio duena bada artisauaren denbora, ez? Zenba kostatzen zaion saski bat egitea. Beraz, gaur egun artisau bakarra dagoenez, ezakit ez da erosi alde zesta saski bat, baino bat erosiz gero, ibiliko da 700-800 euroren artean. Oso garestia asteko adibidez pilotan, ez? Hori da, batez ere, profesionalak dituztela saskia, baina gure arazo larriena bada saskiak hornitzea gazteei, ez? Gazteak ahalbidetzea, kirol honetan sartzea, eta ematea saski berriak modalitate honetan aritzeko. Inamat ikerketa institutoan eginak dituzue jada beste ikerketa batzuk material hauen inguruan baduzu lan egina aurretiken. Hori da, duela 10 urte, egin genuen zesta puntako saski bat, material konposatuekin, prototipoa egin genuen eta probatu zen. Antzekotasun handiak ditu zesta puntako
saskiak eta erremontekoak, orain arte egindakoak balio dezake, orain egiten ari zaretena egiteko? Egia esan da, bai, egia da, geometria desberdinak dituztela, baina artisau prozesua nahiko antzekoa da. Egurra desberdina da, eta alde batetik egoaz zesta punta bilatzen dena bada saskia flexibilitate zehatz bat izatea, eta erremontean hori ez du hainbeste inporta ez, erremontean bilatzen ari dena bada zesta rigidoa izatea, baina egia da, zesta puntarekin egin diren aurrerapen guzti horiek erabiliko ditugula erremonteko zestan aplikatzeko. Aldaketak egin dira, zesta puntan? Duela gutxi, atera zuten zesta berri bat baita ere Bizkaian, eta egin zuten txapelketa bat, deitzen dela Bullet Series, eta txapelketa horretan, saskiak, zeuden eginak, material komposatuekin, eta profesionalak saski mota horiek erabili zituzten. Kontua da, oraindikan txapelketa nagusietan ez dituztela sartu, baina nik ustez gaudela oso urrun. Hasiak zarete lanean. Hasiak gara, bai. Bago gurekin neska bat ja proiektua egiten, ez? Eta neska honek egin duena bada zesta eskaneatu, jada. Ze hori da beste goza bat, erremonteko saskia kontuan izan behar dugu, berez ez dutela geometria zehatzen bat, eskuz egiten dira, eta saski bakoitza badu bere geometria, bere pisua, hau da ez dago lege zehatzarik zestak egiteko. Beraz, saskia eskaneatu dugu, saskia simulatu dugu, eta orain gabiltza pixka material aproposena bilatzen. Eta behin materiala eta geometria definitua dugula, azkeneko pausa izan zen, fabrikazio metodolorik ekonomikoena eta azkarrena zehaztea. Adibidez, gu pentsatzen ari garen prozesua bada irudimentsotako fabrikazioa. Irudimentsotako fabrikazioaren bitartez saskiak egitea. Erremontearen etorkizuna bermatzeko garrantzitsuak dira amatorrak, aurrak, eskolak, elkarteak. Hori da, gure ideia, lehenengo gazteak saski hauek probatzea, eta ikustea behar duten resistentzia dutela, behar duten ergonomia, eta behin hau probatuta, eta behin saski horiek mundu honetan sartuta, etorkizun batzuetan gustatuko litzaigukela profesionalak saskiak probatzea. Beti galdera bera sortzen da, Xabier. Berrikuntzak arriskuan jartzen aldu tradizioa. Nola uztartu daitezke biak pilotaren kasuan? Gu aldatu nahi duguna bada zestaren estruktura, baina ez estetika. Estetika nola lortzen da? Estetika lortzen da gazteraz esaten den enpaje honen bitartez. Beraz, gure ideia bada, erremontearen estruktura modu aurreratu batean egitea ez, material berriak erabiltzea, baina bestaldetik baita ere errespetatu nahi dugu pixka tradizioa eta kanpoko estetika hori mantentzeko, enpaje tradizionala implementatu nahiko genukela. Beharrezkoa da egiten ari zaretena. Ja, hori da. Arazo larria da, justo hemen Nafarroan eta Gipuzkoan bi artisau daudela, eta ez badu inork proiektu honekin segitzen, erremonte saskien horreniketa hori alduko dela. Orduan nik uste, nahi eta ez, proiektu hau aurrera eraman barko genukela. Beraz, ikerketa eta berrikuntzak beharrezkoa tradizioa babesteko. Hori da, nik uste baietz bai. Esker milanitz, Xabier. Mi eskeriz askun. Hau izan da zientzia ... Urrengor arte, izan ongi. Zientzia ... entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.